Madrilgo auzitegi nazionaletik irizpide berria dakar. Hotz handia egiten duan. Eta egun oso honetan, ziur naiz ondo ulertzen duzuela zertaz hitz egiten nahi zen. Manifestazio honetan, Bilduaren guztiontzat egiten du hotz han. Egunkariako auzipetuekin batera, beste amaitu gazte eta horren lagun zerrenartekoa aurkitu ditugu egunotan auzitegi nazionalean. Haiek ere, epaiketa bati aurre egiteko prest. Hotz berdina egiten